bigarren mailako inekuazioak ebatzi. Adibidez, ebatzi inekuazio hau. Hau da, kalkulatu behar ditugu inekuazio hau egiaztatzen duten xen balio guztiak. Jokatzen dugu ekuazioekin bezalaxen. Dena alde batera pasatu, bigarren mailakoak dira, hemen x berbi daukagulako, orduan, x berbi positiboa aurkituko den aldera pasatzen ditugu gai guztiak. Ezker aldera kasu honetan. Elkartzen ditugu gai guztiak, eta hau da lortzen dugun inekuazioa. Ekuazioa izango balitz bezala jokatu behar dugu. Hemen berdin 0 egongo balitz bezala. Hemen berdin 0 egongo balitz eta ekuazio bat izango balitz, soluzioa bilatzeko hasiko gineke formula hau erabiliz. Hau da, x berdin, minus bat, plus minus, erro. B berbi, bat, ken, lau, az, zadibia. Eragiketak egin eta bi soluzio izango ginuzteke. Bat eta minus bi. Kokatzen ditugu R multzoaren barnean, minus infinito, infinito tartean, minus infinito plus infinito tartean, kokatzen ditugu minus bi negatiboa eta bat zenbakiak. Ekuazioaren soluzioak minus bi eta bat soluzioak izango lirateke. Baina, inekuazio baten kasuan, adibidez, nik hemen jartzen baldin badet, 10 zenbakia, 10 berbi, 100. 110, 0 baina handiagoa edo berdina da. Handiagoa denez, 10 soluzio izango litzeke eta 10 zenbakia hemen dago. Baina minus 10 jartzen baldin badet baita ere, minus 10ekin izango litzeke. Minus 10 berbi, 100. 100 eta minus 10, 80. 80 kenbi, 88. 88 ere, 0 baina handiagoa da. Orduan, hemen dagoen minus 10 zenbakia baita ere inekuazio horren soluzioa izango litzeke. Orduan ikusten dugu soluzio bat baino gehiago daudela. Orduan, kasu honetan egin behar duguna da. Bi zenbaki hauekin banandu ditugun 3 tarte hauetan, balio bat nahikoa da hartzea eta balio horrekin zer gertatzen den inekuazioan ikusi. Lortzen den zenbakia edo balioa 0 baina handiagoa edo berdina baldin bada, tarte horretan dauden zenbaki guztiak izango dira inekuazio honen soluzio. Hemen ikusi dugu zenbaki positibo bat ateratzen dela. Eta hemen ere bai, orduan agian hemen negatiboa ateratzen da eta zenbaki negatiboa elitzeke izango 0 baina handiago edo berdina. Orduan hemengo zenbakientzat eluke existituko. Eta zer gertatuko litzeke bat eta minus bin? Oain hori dena aztertzen jun behar dugu. Orduan, jungo gea, tarte honetako x guztientzat zer gertatzen den inekuazioarekin lasai-lasai aztertzen. Horretarako hartu behar dugu lortu dugun bigarren mailako inekuazio hori. Hor ordezkatu behar ditugu balio guztiak. Azken lortu dugun bigarren mailako inekuazio horretan. Hasten gea. Orduan, inekuazio horretan konprobaketa egiten dugu. Hasten gea hemengo zenbaki batekin. Hasi gea hemengo zenbaki batekin. Hemen 0 zenbakia hemen dago. Orduan, xen ordez jarriko dugu inekuazio horretan 0 balioa eta ordezkatzen ditugu balioak. Minus bi ez da 0 baina handiagoa, orduan hori gezurra da. Orduan, 0 zenbakiak ez du egiaztatzen inekuazio hori, horrek esan nahi du tarte honetan dauden xak ere ez dutela egiaztatzen. Orduan, tarte hori ez dugu hartuko inekuazioaren soluzio bezala. Minus 3 hemen daukagun abzisa da. Orduan, minus 3rekin egiten badin baditugu eragiketak, egia da 4, 0 baina handiagoa edo berdina den zenbaki batetara iristen gea. Horrek esan nahi du, hemen dauden x edo zenbaki guztiak inekuazioaren soluzio direla. Eta beste falta den tarte honetako zenbaki bat hartu dugu. Bi zenbakia inekuazioan ordezkatu eta lortzen dugu egia den zerbait. Horrek esan nahi du, tarte honetan dauden xen balio guztiak direla inekuazioaren soluzio. Eta bakarrik gelditzen dira mugak bat eta minus bi. Ordezkatzen ditugu minus bi eta bat, eta iristen gea 0, handiagoa edo berdin 0, handiagoa ez da baina berdina bai. Orduan, bi balio horiek ere dira inekuazioaren soluzio. Hau da, ikusi duguna izan da, bigarren mailako hasieran eman zaigun ariketa edo inekuazioaren soluzioak diren xen balioak, hemen idazten ditut denak.
tarte horretan, ez da, minus infinitotik infinitoarainoko tarte guztian, esan dugu hemen daudenak balio dutela soluzio bezala, hemengoak ez, hemengoak bai, eta muga horiek ere balio dute. Orduan, esango dugu, soluzio horiek edo xen balioak tarte honetan dauden zenbakiak direla. Hau da, minus infinitotik minus bi ere esan dugu soluzio dela, eta batetik infinitoa bitarteko x guztiak izango dira inekuazioaren soluzioak. Edo, inekuazioaren soluzio tartea, lortu dugun tarte hori da. Grafikoki ere egin daiteke ariketa hori. Hau da, iritsi gea inekuazio honetara. Eta guk bigarren mailako ekuazioaren soluzioak lortzen ditugunean, bigarren mailako ekuazio baten grafikoa egin daiteke, eta parabola bada. Bigarren mailako ekuazio baten soluzioak bilatzen ditugunean, honenak aurkitu ditugunean, lortu ditugu soluzio bezala bat eta minus bi. Soluzioiek grafikan aztertzen ditugunean, dira x ardatzaren gainean dauzkan puntuen, ebaki puntuen xen balioak. Gusten duzu, bat, 0, eta minus bi, 0. Hoiek izaten dira, x berdin bat eta x berdin minus bi izango lirateke, edo dira ekuazionen soluzioak. Inekuazioaren soluzioak ateratzeko gehiago dira, orduan tarteak aztertu ditugu, ezta? Hemengoak ziren, hemengoak ere bai, eta hemengoak ez. Hori ikusten da zergatik. Bigarren mailako ekuazioaren grafika hau baldin bada, eskatzen da hemendik lortzen diran ikurrak 0 edo handiagoak izatea. Horretarako fijatzen gea x ardatza honetan. X ardatzaren gainean dauden altuera hauek, hau da, adar hori konsideratzen da, edo esaten da, altuera hauek, iren balio hauek direla 0 baina handiagoak. Berdinak gertatuko litzeke hemen muga honetan. Eta baita ere, hemen tarte honetan dauden iren balioak edo altuerak edo hemen grafika dago x ardatzaren gainetik. Orduan, hemen ikurrak positiboak izango ginuzteke. Horregatik, grafika begiratuta, inekuazio honen soluzio tartea izango litzeke minus infinitotik, minus biraino, minus bi ere bai, zergatik hemen grafika x ardatzaren gainetik egongo litzeke, goitik positibo aldera, eta aldiz, tarte honetan dauden grafikaren zatia egongo litzeke azpitik. Orduan, hemen dauden xen balioak elieke izango inekuazioaren soluzioak. Eta hemen, beste tarte honetan, grafika goitik dago, goitik, x ardatzaren gainetik dago, orduan, hemen dauden xen balioak ere, baita ere, inekuazioaren soluzioak izango lieke. Horregatik, soluzio tarte izango litzeke minus infinito, minus bi tarte itxia, eta bat infinito tarte itxia bitera. Hau da, hau grafikoki ikusteko edo konturatzeko modu bat besterik elitzeke izango. Errepasatzen dugu prozedura bigarren ariketa honekin. Ebatzi inekuazio hau. Bigarren mailako inekuazio bada x berbi. Orduan, dena x berbi positibo lortuko dugun aldera. X berbi ken bi x ken iru da txikiagoa 0 bainan. X berbi ken bi x ken iru da txikiagoa 0 bainan. Nola bilatzen ditugu inekuazio honen soluzioak? Ekuazio bat izango baliz bezala, 0ra berdinuta egongo baliz bezala, ebazten dugu. Hau da, formula erabiliz, lortuko ginuzteke, ekuazio izango balitz, izango lituzken bi soluzioiek. Eta orain, bi soluzioiekin, minus infinitotik infinitora-inoko tartean ordezkatzen ditugu. Minus bat, negatiboa, eta 3 positiboa. Eta aztertzen ditugu edo kalkulatzen ditugu inekuazio honen soluzioak nun dauden. Hemen fijatzen baldin bagea, inekuazioa da, 0 baina txikiagoa izan behar du, hemendik lortzen ditugun soluzioak. Orduan, hemen jungo gea ordezkatzen, tarte honetan dauden, tarte bakoitzetik x bat ordezkatzen nahikoa izango da. Hartzen dugu inekuazio hau, eta hor inekuazio horretan ordezkatzen dugu. 0 tarte honetako zenbaki bada. 0 ordezkatzean, minus 3, 0 baina txikiagoa da. Tarte hau soluzio tartearen barnean izango genduke. Minus 2 hemen daukagu. Minus 2 ordezkatuta, gezurra den zerbaitetara iristen gea. Orduan, tarte honetan dauden xen balioak ez dira inekuazionen soluzioak. Lau hemen daukat tarte honetan, lauekin gertatzen baldin bada gezurra dela, hau da, 5 ez da 0 baina txikiagoa,
Orduan, lau, 6, 8, 10, beste edozein zenbaki batekin ere berdin gertatuko da. Orduan, tarte honetan dauden x-en balioak ere ez dira inekuazioaren soluzioa. Orduan, bakar-bakarrik inekuazioaren soluzioak izango ginuzteke tarte honetan. Eta orain, erabakitzen dugu mutur hauetan, zer gertatzen den. Orduan, ordezkatzen ditut inekuazioan -1 eta 3. -1 eta 3 ordezkatzean, -1 ordezkatzen detenen, -1 ber 2, bat, -2 bider -1, 2 eta -3. Hau da, 0 ez da txikiagoa 0 bainan. Orduan, -1 eta 3rekin berdin gertatzen da, mutur horiek edo muga horiek ez dira inekuazioaren soluzioak. Hau da, jartzen ditut minus infinitotik infinitora, ariketak edo eman didaten ariketaren inekuazionen x-en balioak edo soluzioak zein izango diran. Orduan, esan dugu, hemen daudenak bai soluzio izango direla, beste tartetan daudenak ez, eta muga hauek ere ez dute balio inekuazioaren soluzio bezala. Orduan, ondorioz, esango dugu, inekuazio, bigarren mailako inekuazioen soluzioak direla -1, 3 tarte irekian dauden x-en balioak edo inekuazioaren soluzio tartea, -1, 3 tarte irekia da. Bukatzeko, errepasatzen dugu berriro prozedura. Bigarren mailako inekuazio baten ebazpena egitea eskatzen da. Beti bezala, bigarren mailako x ber 2 gaia pasatzen dut alde positibora eta berarekin batera beste guztiak eragiketak egin eta 2x ber 2 keno 32 izan behar du haundiagoa edo berdin 0. 2x ber 2 keno 32 izan behar du haundiagoa edo berdin 0. Bueno, hau ez da bigarren mailako ekuazio osoa, inekuazio osoa, hau da, honekin lan egiteko egin beharko genduke lehenengo ekuazioa izango baliz bezala ebatzi eta muga horiek edo soluzioak bilatu. Gero, inekuazioa den kasuan soluzioak bilatzeko. Orduan, lehenengo egiten detena da. Inekuaziotik ekuaziora pasatu. Eta ekuazioa dauketenean ebatzi, baina orain ez dut egingo formularekin, zergatik ez da osoa. Orduan, egiten detena da ekuazio izango balitz ze soluzio izango lituzken bilatu. Hau da, 32 beste aldea bidalitzen dut, 2 zatitzera, 16, x ber 2 16 baldin bada, prozedura da x berdin plus minus erro 16. Hau da, 2 soluzio izango nituzke ekuazio izango balitz. Eta 2 soluzioe jarrita minus lau ezkerraldean eta lau positiboa denez eskubialdean minus infinito tartean, hortik aurrera ja hasiko nitzeke inekuazioa denez, tarte guztietan aztertu eta soluzioak bilatzen. Bueno, ordezkatzeko edo ikusteko soluzioa diren edo ez, azken inekuazioan ordezkatzen ditut, aukeratzen dituten x-en balio guztiak. Bale, aukeratzen ditut. 0 hemen -5 eta hemen 5 izan dira aukeratu dituten x-en balioak. Orduan, haste naiz inekuazioan ordezkatzen. Ordezkatzen dut 0, -32, 0, baina haundiago edo berdina, ez. Orduan, ja tarte horretan dauden 0, dagoen tarte berean dauden x guztiak ez dira inekuazioaren soluzio. -5ekin egiten dut proba, eta bai, 5ekin egiten dut proba, eta bai. Bueno, tarte hoietan dauden x-en balioak, -5 hemen dau, 5 hemen dau, dira inekuazioaren soluzioak. 0 hemen dago, tarte honetan dauden x-en balioak ez dira inekuazioaren soluzioak. Eta bakarrik falta zaizkit mugatan konprobatzea. Bueno, ordezkatzen ditut, -lau eta lau inekuazioan, eta gelditzen zait 0, haundiagoa ez, baina berdin 0, bai, orduan egiaztatzen dute -lau eta lau x-en balioak, egiaztatzen dute inekuazioak eskatzen diguna. Orduan, hortik esan dezakegu, ematen zaigun inekuazio, bigarren mailako inekuazioaren soluzioak diren x-en balioak, tarte honetan marrazten ditut, kokatzen ditut. Orduan, soluzioak dira -lau ere bai, eta gainera, lau plus infinito tartean dauden soluzioak dira. X-en balio hauek dira inekuazioaren soluzioak. Edo inekuazioaren soluzio tartea, -lau, lau infinito tartea da.